Gaur dagokigu zehaztea emakume eguna ospatzeko prestatu dugun programazioa. Baita ere, Hezkidetza Foroaren barruan, Urola Kostako udal eta ikastetxeen artean garatuko ditugun ekimenak aurkeztuko digu gero Edurne Iribarrek. Gure helburua eta gure nahia izango zen Zarautz morez jantzea egun horretan. Horrela, zarauztarrak animatzen ditugu, azen dauden pankartak, banderolak jasotzeko. Torre luzean, ikus ditzakezue lanak, aurkeztu diren lanak, martxoaren 8ko kartel lehiaketan, eta epea izango da martxoaren 2tik 22 arte. Bigarrenik aurkeztuko dizuet ekimen, aurten antolatu dugun ekimen berezi bat. Gure helburua da emakume zientzilarien basoa sortzea. Emakume zientzilarien basoa landatuko dugu Zingiran, martxoaren 7an izango da. Landatzen dugun zuhaitz bakoitzari emakume zientzilari baten biografia gehituko diogu, txartel baten bitartez. Horrelako txartelak prestatu ditugu departamentuan, txartel bakoitzean emakume zientzilari baten argazkia ikus dezakezuenez, izena eta beren lorpenak agertzen dira, laburtu da. Egitaragoan ditugun beste ekintzen artean, adibidez, Erroa eta Geroa emakume baserritarren ahotsak dokumentalaren emanaldia eta solasaldia izango dugu. Eta bestalde batetik, radikala ginen antzeslana edukiko dugu. Hau martxoaren 13an izango da, 8:30 modelo aretoan. Eta antzesleak Ane Labaka eta Beatriz Egizabal izango dira. Ikasturtero ikastetxeko arduradunak, udaletxeko teknikari, zinegotzi eta berritzeguneko aholkulariekin ekintzak adosten dira eta aurrera eramaten ari gara. Martxoak 8 dela eta ikasleekin egingo diren lanketaz gain ikasgelan barruan barkatu. Ikastetxetan egunari dagokion pankarta eta zepeimoreak eskegiko dira. Gu ere martxoak 8 leloa izanik.